Biharko eguna, martxoak 8 da, emakumeen nazioarteko eguna. Eta, urtero bezala, data hau heltzean, erakunde publikoek berdintasunaren aldeko adierazpenak eta aldarriak biderkatzen dituzte. Erakunde hauen artean, Bilboko udala aurkitzen da. Honek, urtero berdintasunarekin duen konpromisoa publiko egiten duelarik. Baina, konpromisu hau, paper bustian gelditzen da, gizon eta emakumeen artean dauden ezberdintasunei aurre egiteko konpromisoa benetan ez badago horretako giza baliabideak eta baliabide ekonomikoak behar direlarik argi eta garbi dugu guk. Emakumeok eskubide osoko hiritarrak izango garen gizarte baten aldeko apustua egiten badugu, berdintasun politika eraldatzaileak implementatu behar dira gainontzeko politika publikoekin koordinatuz. Eta horretarako baliabideak biderkatu behar direla uste dugu. Hala ere, udalau, krisiaren aitzakia erabiltzen du, berdintasuneko politikei zuzendutako diru kopuruak murrizteko. Badirudi, krisialdia berdintasuna eta emakumeen eskubideak baztertu daitezkeen zerbait direla. Uko egin daitekeen zerbait. Honela, urte honetan berriro ere berdintasunerako aurrekontua murrizten jarraitzen da. Aurrekontu orokorraren murrizketa 3,58%koa izan bada, berdintasun sailari dagokiona 29%ko murrizketa sufritu du. Ondorio larriak izaten ari dira emakumeen egoera sozial eta laboralean murrizketa hauen ondorioz. Eta gizon eta emakumeen arteko aukera berdintasunean atzera egitea dakartzatela argi eta garbi daukagu. Egun, bortizkeria matxistaren gaia jorratzen dituzten bi programentzat, udalak 369.000 € bideratzen ditu. Kopuru hau, Bilbao egunkariari bideratzen saiona baino bajuagoa da. Bilbao egunkariari 383.000 bideratzen zaizkio. Badirudi, bortizkeria matxista udal honentzako emakumeen segurtasuna eta ongizatea eta udal gobernuaren kudeaketa goraipatzea helburu daukan egunkari bat, bai maila berean jartzen direla udal honen partetik. Urte honetako aurrekontuan, emakumeen mugimenduare kaltetua izan da, 162%ko murrizketa izan duelarik. Egun, soilik 15.000 € bideratzen dira honetarako. Udal honek benetan uste du mugimendu feminista eta asoziatiboa indartu daitekela 15.000 € aurrekontu batekin, jakina Bilbon zenbateko talde feminista dauden? Emakumeen elkartetarako, esan duan moduan 15.000 € bideratzen dira, baina harrigarria dena edo argigarria dena da, udal honek 20.000 € bideratzen dituela Dakarren parte hartzera heldu ez den pilotu bati. Guzti honek uste dugu frogatzen duela, lehentasuna izan beharko lukeen berdintasuna bezalako gai batek, udal gobernu honentzat ez duela inolako lehentasunik. Eta udalaren lehentasunen artean, bigarren mailako lekuan, egoten jarraitzen duela. Emakumeok eskubidetan pairatzen ari garen atzerakada premiazkoa egiten du erakunde publikoek eta gure eskubideak babesteko erakunde publikoek gure eskubideak babesteko konpromisoak hartzea. Konpromiso honen emaitza berdintasunerako politika gehiago eta hobeak izan behar dira eta ez murrizketak, murrizketak eta murrizketak. Halaber, prentzaurreko hau baliatu nahi dugu baita ere, bihar koordinakunde feministak arratzaldeko 7:30etan Arriagatik bideratuko den manifestazioan parte hartzeko deialdia egiteko. Bilduk bat egiten du manifestazio horrekin eta han izango da bihar. Eskerrik asko.